Udako ikastaro honetan literaturak, euskarak, zinemak, naturak eta kulturak oro har nazioarteko panorama akademikoan duen tokia izango du aztergai. Horretarako, irakasleak esperientzia dutenak izango dira bertan, guk irakurle deitzen ditugunak, eta baita gai hauetan adituak direnak. Horretaz gain, euskal ikasketetan Etxeparek daukan sarea ezagutzeko aukera izango dugu, eta nazioarteko unibertsitatetan irakaslea edo guk deitzen dugun irakurlea izatea zer den ere ikusteko aukera izango dugu zuzen-zuzenean. Metodologiari dagokionez, aurten berrikuntza gisa, egongo dira alde batetik hitzaldiak eta beste alde batetik lantegiak. Aukera dago matrikulatzeko hitzaldietara bakarrik eta horretarako aukera dago online edo eta aurrez aurre egiteko. Eta lantegietan parte hartu nahi izan ezkero, orduan hitzaldietan eta gero talde txikitan egingo genuke lan. Talde txiki hauetan egongo dira irakurleak eta horretaz gain gaian aditua den pertsona. Ikastaro norenzaten? Egia esan euskara eta euskal kulturan orokorrean interesa duen edonorentzat. Baina, bai uste dugu irakasle kanpoan, nazioartean edo nazioarteko pertsonekin aditzen diren pertsonentzat interesgarria izan daitekeela ikastaro hau egitea. Nazioarteko pertsonekin bai atzerrian, bai hemen Euskal Herrian adibidez, ez dakit gurera etortzen diren nazioarteko ikasleak, Erasmus taldeak, eta horretaz gain ere izan daiteke egokia migratzaileekin edo migratu duten pertsonekin lan egiten duten pertsonentzat, eta pixka bat Euskal Herriaren argazkia edo argazki orokorra transmititu nahi dienentzat.